Nire iritzia euskara, zer izan, o, bertsolaritza zer izan den euskararen txat, ba, oso importantea. Nire kasuan behintzat nik hartu nuen euskara lantzeko batez ere. Bertsolaritza ikastaroetan edo bueno, batez ere hasierago sortzailea gara, ez? Orduan, ni apuntatu nintzen batez ere euskara lantzeko, niretzat oso importantea zen, nolabait leku bat izatea edo jende bat izatea referentzi moduan euskara praktikatzeko. Eta orduan, ba, bertso eskola izan zen niretzat salbazioa nahi baduzu, ez? Orduan, ba, bai, ba, niretzat referentzi super importantea izan da beti. Eta nint, gizalogo, jende gazteari aholkatuko nioke hortan apuntatzea, ez pasara bertsolari ez da ez pasatzen. Asuntoa da, eta batez ere gozatzea, niretzat, importante izan da ere. Euskara lantzea eta gozatzea. Nik asko oso oso ondo pasatu dut, asko gozatu dut ikastaroetan, gero UEUko ikastaroetan ere, balio izan dit ba, lagunak iteko, gauza askotarako. Nire ustez bertsoak arabari asko eman dio, baina bueno, gehiago hitz egingo dut pixkat motz egiteko nire herriari edo nire inguruari buruz, eta Arabako Lautadakoa naiz. Eta orduan ikuste dut batez ere azken urteotan eman diola horlako bizipen bat, ez? Euskara mailan ambientea ikusten da herrietan, jendea, bueno, gurekin biltzen da, gure gana etortzen da. Nik uste dut aberastu egin duela bertsolaritzak bintzat Lautadaldea, eta nik uste dut Araba osoa ere, kalean euskara entzuten da, ez? Tabernetan zoaz eta euskara entzuten da. Eta nik uste dut hori alde batetik bintzat, guk bertsozale elkartetik egiten dugun lanaren parte izan daitekeela. Gero badaude beste kolektibo batzuk euskara lantzen dutena, eta baina hoien barruan gu bagaude. Eta nik uste dut bertsolaritzak hori eman diola Arabari. Euskara aberastasuna, euskara hitz egitea, ondo gaizki, baina bueno, erabiltzea, eta geroa kultura, euskal kultura ezagutaraztea edo kalera ateratzea, eta ez txoko txikietan gelditzea. Arabako bertso eskolen 30. urteurrenaren harira antolatutako jardunaldi hauen lehenengo egunera. Badakizue, bi egun antolatu ditugu, gaurkoa izango da lehenengoa, eta atorren asteazkenean, barkatu ostegunean, izango da bigarrena, 29. Eta, bueno, nik egingo dudana aldan eta laburren gaurkoaren aurkezpena gutxo gara bera. Gusten duzu zein den jardunaldien izenburua, jende asko galdetu digu, izenburuaren gainean, ez dakit, moskoren bat sortu duen edo zer. Zergatik jarri dugun izenburu hori, bueno, argi dago, alde batetik arreta deitzeko dela, marketing kontuak egon dira tartean, baina beste aldetik, iruditzen zaigu, Araban orain dela 30 gertatu zena ondo islatzen duela esaldi horrek, ez? Arabako bertso eskolen sorrera, gutxi gora bera horrelako izan zen. Bat batekoa den zerbait, bat batean sortzea bezala. Aurretik tradiziorik izan ez duen leku batean, ba, derrepente, gara hartan derrepente esango zuen jendeak. Bertso eskola sortu ziren. Aiaraldean eta Gasteizen ere bai. Orduan planteatu zen, gutxi gora bera, aldaketa, derrepentetik bat batera, ez? Horregatik, derrepente bertsoa. Bai, hori ja justifikatu dugu izenburua. Jardunaldien helburua, bueno, horri esku horrietan eta ikusiko zenuten, bertsolaritzak euskararen normalizazioari edo euskararen indartze prozesuari egin dion ekarpena pixka bat aztertzea da, ezta? Eta iruditzen zaigu horretarako Araba nahiko kokaleku egokia dela. Hemen estu kilotuta joan dira bi bideak, bertso eskolena, bertso mugimenduarena, bertsolaritzarena eta euskalgintzarena ere bai. Modu paralelo batean eta gainera nahastuta, ez? Orduan, ba bueno, iruditzen zaigu jardunaldi batzuetarako gaia badagoela eta ematen duela.
Bi ikuspegi landuko ditugu, bi egunetan, lehenengoan jardunaldien gai orokorra zuzen-zuzenean hartuko dugu. Gaur egingo duguna izango da bertsoa eta euskararen normalkuntzaren arteko lotura aurkitu, aztertu, bueno, pixka bat tripak atera horri. Eta gero ja, datorren asteko osteguneko saioan, lotura handia duen zerbait aztertuko dugu. Euskal komunitatea, euskal hiztunen komunitatea, euskaldunen komunitatea nola egituratzen den eta bertsoak, bertsolaritzak zertan laguntzen dion egituratze horri pixka bat aztertuko dugu. Baina bueno, hori datorren astean. Gaur, bi lagun ekarri ditugu ona, bi protagonista, bat ondoan daukat, hemen, lehenengoa. Andoni Egaña, bere aurkezpena egingo dut, ez dakit aurkezpenik behar duen, beti hori esaten da, baina bueno, aurkezpena egin behar da. Zarauztarra, ibilbide luzeko bertsolaria, Euskal Herriko txapelduna lau aldiz, esan beharra dago hori, ez? Baina gaur beste arrazoi batzugatik ere ekarri dugu ona. Ez horregatik bakarrik, hori oso importantea da, baina badaude beste, baditu beste ezaugarri batzuk, bat noski, Arabarekin izan zuen lotura estua orain dela ja urte batzuk. Hemen egon zen, Krespanago Gasteizko udalean lanean, okay. Euskaraten ikari. Eta Gasteizeko bertso mugimenduan parte hartze zuzene izan zuen, beraz, ezkara ez ezagunak beretzako, eta beraz da ezaguna guretzako, orduan ba, nik uste zer esan eukiko duela. Hortik aparte, iruditzen zaigu bertsolaritzaren ikuspegi orokor bat emateko, ikuspegi global bat, ez? Ba, persona egokia dela, eta batez ere erdalguneko, deitzen den erdalguneko bertsolaritza hori ere ezagutzen duela, ez? Bertsolaritza orokorrean aztertzeko ba, gaitasuna baduela, eta hortik aparte, ahozkotasunaz eta egindako lanak beste batzuekin batera, ba, iruditzen zaigu hortik adar polita dela eta lotura handia izan dezake dela euskararen normalizazioaren gaiarekin, ez? Hizkuntzak duen ahozko euskarak duen indarra, nola erabili behar den. Bueno, ni isilduko naiz ja. Eta berari emango diogu hitza. Hemen daukazue bere hitzaldiaren titulua. Eta irudi polit bat. Aurrera. Ba, bueno, lehenengo eskerrik asko Manesi aurkezpenagatik eta berso eskolakoei konbiteagatik. Tira, bersoa bide jarri nuen izenburu eta bai, nere bidean, neure bide propioan Gasteizek eta Gasteizko berso eskolak zerikusi handia izan dute. Nere lehenengo jendaurreko saioa egin nuen 82ko irailean Zarautzen gazte txapelketa bazen eta bueno, han hartu nuen parte lehenengo aldeiz jendaurrean eta ustegabe txapela eman zidaten eta handik hilabetera etorren nintzen Gasteiza bizitzera. 82ko urrian Felipe Gonzalezek hauteskundeak irabazi eta biharamun batean astelena zen eta belaino ikaragarria zegoen. Eta esan behar dut, gau, nire berso ibilbidea eta Gasteizko berso eskolarena oso paralelo joan izan direla. Nik sentitu izan dut beti Gasteizen ikasi nuela bersotan. Ordurako hasian nengoen Zarautzen eta bar, baina Gasteiza etorri nintzen estudiante, nuen Kolperi jotzen fakultatean, eta horrek astia eta denbora ematen zidan, ba, gure alokatutako pixuko sukaldean pixukideekin bersotan orduak pasatzeko, ez da. Aldi berean Gasteizko berso eskola ere abian jarri zen eta niretzat Gasteizko berso eskola izan zen abia puntu eta nire esperimentu propioak egiten dituen tokia. Gero Xabik aipatuko du zergatik ez den inoiz bersolari Arabakorik sartu Euskal Herriko final batera. Bueno, ez dakit. Nik neure esperientziti dakit, 85, 86 egin zen txapelketa nagusian, hasiera-hasieratik bukaeraraino joan nintzela, lehenengo bersoa nik kantatu nuen eta azkenengo puntuatua ere bai, beraz finalean banengoen, eta txustan entrenatu nintzen. Mateo Morazakaleko taberna hortan. Beraz, bueno, igual ez da egia ez da. Nik garai hartan Arabar nintzen.
Bueno, horrez gain, zer dauka bersolaritzak hain derrepente batera euskalduna oso neurri txikian euskaldun zen hiri batean halako permeabilitatea izateko. Ba, nik uste dut bersoak badituela balio batzuk komunikatiboak edozeinen bistan daudenak. Nik uste dut bersoak balio komunikatiboa duela adibidez, bestela ere esaten ditugun gauzak esaten direla bersotan, baina bestela. Gauzak hitz lauz esan edo bersotan esan indar diferentea dute. Eta ez dakit noiz konturatu ginen, ez dakit noiz konturatu zen euskal jendartea, baina hala da. Egingo bagenu halako zerrenda bat uneri garrantzitsuenetan diskursoa egin behartzuenak bersoa aukeratu duenekoa, zerrenda luze xamarra ertengo litzaiguke. Azkenengo Donostiako alkatea Juan Carlos Izagirrek aginte makila hartu eta lehenengo gauza ez zuen hitz batzuk egin, bersoak bota baizik. Edo ja duela 15 urte eta euskeraz justu zekien Juantxo Villarrealek kirolean euskal talde batek irabazi duen Europako txapelketa bakarra ospatzeko eta euskeraz justu zekiela Irungo udaletxeko balkoian eta Irungo plaza beteri zegoela, ez zuen euskeraz diskurso bat egin, euskeraz berso bat bota zuen. Beraz, jendea bada konstiente, azken 30 urteetan, bersoa dela komunikazio modu bat, bestela ere esaten diren gauzak esaten dituguna, baina bestela. Eta bestelakotasun horrek ematen dio halako esan indar bat. Nik uste dut, adibidez, eta oso kontu txikia da, oso esperto entzan da ibauzue, baina errepikak duen indarra aldatuz joan dela azken mendeetan. Euskal tradizioan berso baten errepika barruan egoten zen, berso barruan. Bautista bazterre etxe mutiko pijua, bere gurdi ardatza hartuta dihua, edo errotaz armaitea, basadibeltzean da uraren ertzean, nahi duzuena. Errepika horrek memoriari laguntzen zion duela 150 urte. Azken 30 urtetan errepika hori bukaerara ekarri dugu eta errepika horrek bersolaria eta entzulearen arteko komunioari laguntzen dio. Jendeak parte hart dezala holtzatik esaten denean. Horrek ekartzen du horre dakarrena da lehen ez zirela hain komunikatzekoak segurazki bersoak zutondoan kantatzekoa baizik, eta azken 30 urteetan jendea konturatu dela bersoaren indarra nagusiki komunikatiboa dela, eta errepikak egiten duena dela komunio bat lortu hemen dagoenaren eta hor daudenen artean. Bersoak, hori, beraz, bestela esaten diren gauzak esaten dira, baina bestela, bestela esaten ez diren gauzak esateko balio du bersoak. Elkarri kristonak esaten ona gara, baina bitrago egindakoa, no? Eta normalean erdi xipoka edo erdi asarre bukatzen dugu. Baina bersotan ez, bersotan natural esan dezaioken nik manesi, manes zenbat maite hau dan eta posten hau kondo ikustean. Eta berak erantzun nik ere maite hau tandoni eta bar. Eta horiek, hitz lauz ez ditugu egiten. Eta bersoak alde hortatik, badu balio, esango nuke, terapeutiko bat gure sentimentuak adierazteko garaien. Bersoa bestalde, diskurso modu esitua da. Joku arauak ditu eta oso joku arau zehatzak. Doinua, metrika, errima, gaiak, baina askotan lotura dirudien hori, alegia, esitze hori, sortzeko garaian askatasun da.
ez daukazu folioa ez da guztiz txurian, ez daukazu pentsatu beharrik, ze ildotatik heldu, ildoa jarria dago, markoa jarria dago, egin behar duzuna da, bete bakarrik. Eta gainera bersoan ikuste du badukala ezaugarri bat norbera asebetetzen duena, eta da beti prestalitekeela eta beti irten litekeela prestatuaren kontrako zerbait. Bersoa burulana da, eta orduan beti egin liteke lan esitura horren barruan egokiago ibiltzeko, izan ditzakezun ideiak berriagoak izateko, hobeto tolestatzeko nahi duzuena. Eta lan hori egin daiteke, berdin zait etxean dutxan, autoan bolantean, edo parkean aulki batean eserita, ez da. Baina aurre lan horrek beti balio du, baina ez dakizun noiz balioko duen. Dena aurrikusi eta egun bikain bat espero duzunean, jendaurrera joan, eta dena ertengo zaizu aurrikusi ez bezala, eta eguna txartxarra izango da. Beraz, bueno, bersoak komunikatiboki baditu alde on horiek. Gauzak esan indarrez botatzeko laguntza ematen du, bestela esaten ez ditugun gauzak esaten laguntzen digu, joku modu esitua da, baina esitze horrek berak ematen digu askatasuna sortzeko garaian, baditu bersoak bere alde onak. Eta baditu nik esango nuke bersoak albo mesedeak ere. Beti albokaltez ari gara eta noizbait albo mesedeak izan behar zituzken zerbaitek, eta nik uste dut bersoak baditula albo mesede horiek. Lehenengoa, bersoa nagusiki jolasa dela. Eta jolasa den neurrian, esate baterako hezkuntza araututik urrun sumatzen dugula. Edo hezkuntza profesionaletik ere gutxi batzuk salbo urrun. Bizitza eskolarrean edo bizitza profesionalean dena dago ongi eta dena dago gaizki. Ongi edo gaizki edo erdipurdi. Bersoa jolasa den neurrian, ez dauka beti zertan egon ongi, gaizki edo erdipurdi. Bota, gozatu, konpartitu, eta ebaluaketatik kanpora geratzen den zerbait da askotan. Bersoa daukan beste album mesede bat nik uste dutela, bersoa bere baitan agortzen dela, edo ez dela agortzen, norbere komenentzira. Nik auskalo zenbat milioi berso edo berso zati bota ditudan jendeak entzun ez dituenak. Lehen esan dudana, dutxean edo ohean edo volantean edo parkean. Eta askotan, bere baitan agortzen da berso hori. Ez da nire gimnasia mentaleko zati bat besterik. Beste batzutan, dakidanean jendia aurrean dagoela, dakidanean momentu hortan komunikazioa dela garrantzitsuena, beste hortan ez da bere baitan agortzen. Baina baditu bi aurpegiak, bere baitan agortzekoa, algia, ez da bat ere importantea, edo bere baitan ez agortzekoa, eta orduan bai, bada oso importantea. Horrez gainera, bersoa kantua da, eta kantatutako diskurso orok badu indar bat esanak baino handiagoa. Edo ez, kantatutako diskurso batean rezitatzen hasten bazara, esaten, igual orduan rezitatzeak hartzen du indarra. Baina indarra hartzen duena da, ohikotik kanporakoak, eta zoritxarrez gure gizarte honetan kantua ohikotik kanporako zerbait da, eta beraz, kantua delako bakarrik ere indarra hartzen du. Horren ejemplu nabarmenena da, nizalea naiz gaina, eskeletako bersoak irakurriko dituzue, seguraski.
eta tamalez ba tokatuko zitzaizuen hiletaren hileta elizkizunen batean egotean nun norbaitek berso bat kantatu duen, ezta? Ba, pentsa kantua zenbateraino den garrantzitsu, eskelako berso batekin oso gutxitan emozionatu naiz ni. Eta aldiz elizkizunean, hileta elizkizunean entzundako bersorik teknikoki patxalenarekin ere emozionatzen naiz. Pentsatzen dut berdina gertatuko zaizuela edo berdin zua. Jendaurrekoa da bersoa. Eta jendaurrekotasun horrek ematen dio albo mesede bat, bersolariari. Bersolari asko ezagutzen dut, ni neugalakoa naiz, timidoa, lotxatia, baina oholtzara igo beharrak eta oholtzan jendeari zerbait adierazi beharrak izaera bera ere aldatu arazten dizu. Eta aldatzen ez badizu ere, disimulatzen ikasten duzu. Orduan, nik uste dut hori ere ez dela txantxetako kontua. Hitzezkoa da, bersoa, kantatua, baina hitzezkoa. Eta hitzezkoa izatean, exigitzen dizu radarra beti martxan eukitzea. Alako hitzen zun, alakorekin rimatuko luke, alako hitzen zun, kontxo, nozio garrantzitsua da, alako euskalkitako giro bat entzun, eta Almazenerako orde, alako izketan entzun, eta akatsak harrapatu, alako beste bat berbetan entzun, eta haren indarguneak analizatzen saiatu. Hitzezkoa da, eta burulana da. Alako argudio ederra zen, alako esaera zar ez da itxusia, alako filmetan hau esan zion honekari, bersolarien buruan hitzak indarra du, irudiak indarra du, eta horrek etengabeko gimnasia batera behartzen du bersolaria, eta uste dut hori ona dela. Eta beste alde batera badunik albo mesedeetan sartuko nukeena, eta da, gu Gasteizen bizi izan ginen 10 urtez, eta Gasteiztik ezagutu nuela ia, 1987-1988 aurrera, fenomeno bat, ez dakit ze izen buru jarriko nioken, baina gutxi gehiago hau litzateke. No te entendi nada, pero me gustó mucho. Ez da txantxetako fenomenoa. 1987-1988 lehenengo ahotik ahora eta gero hitzetik hortzera hasten denean emititzen, claro, hori edozein etxetara iristen da, Euskal Herriko erdalguneetan ere, une batzutan jartzen dute, eta zu auzokoa baldin bazara, ba, gehatu egiten dira, ikusten, mira, el vecino. Bueno, ba, gero feedback, horren feedbacka da, igogailuan edo atarian ikusten zaituztenean, beti esaldia hori da. Oie, te vi ayer por la tele, no entendi nada, pero me gustó mucho. Azken urteetan, askoz ere gehiago ematen den fenomenoa da, baina ni ja duela 25 urte bizi izaten hasi nintzena neroni, ez da? Interesantea iruditzen zait. Interesantea, hemen dauden gutxienez bi hizkuntz komunitateen artean pisu gutxienekoa euskalduna denean ere besteek nolabaiteko begirunea azaltzeko balio zuelako esaldi horrek, ez da. Esaldi hori dioenak akaso ez du euskere ikasi beharra sentituko, akaso ez da euskaltegira joango, baina gutxienez esaten ari zaizu, bueno, ni naiz euskalduna, baina euskararen kontrakoa ere ez. Eta bueno, hori zenbait garaitan da, zenbait tokitan eskertzera iris gintezke, ez da. Orduan, nik hori esango nuke, ulertzen dudala zergatik duela 30 urte Gasteiz bezalako leku batean berso eskola derrepente sortu
eta apurka indartuz nola joan zen. Horrexegatik, esan dudanagatik, bersoak badituelako ezaugarri batzuk komunikaziorako egokiak bihurtzen dutenak, eta bestalde, bersoak badituelako albo mesede batzuk neurtzetik eta errimatzetik kanpora, euskal komunitate bati ikusten mesede egiten diotenak. Atzera etorriz, ni gogoan daukat, laro eta biko abenduan kantatu nuen ni lehenengo aldiz Gasteizen. Gai jartzaile bat eta lau bersolari ginen, asmatuko zenuketen nun izan zen saioa? Etzen edo zein tokitan, Foru Plazan izan zen. Foru Plazan. Eta zein izan ginen bersolariak esan ezkero, igual aluzinatu ingo zenukete. Bat Neroni nintzen, bestea Ireneo Ajuria, bizkaitarra, bestea Josemari Altuna, Azpeitiarra, inorreztu gara gogoratzen, eta bestea Arantzazu Loidi. Hogeita marrute atzera, hori ere bazegoen. Bazegoen hasieran herrikoia liburuendaren sotoan halako bilera batzuk, eta txustanean gogoratzen dut gero hobeto. Esanguratsua da, garai haietan berso eskolan biltzen ginenetatik gehienak ingurutatik gentozela. Nik uste dut hemen Gasteizkoak edo Arabak gunekoak, Ricardo González de Durana, Xavier Rico, Carmele Madena Beitia, eta besteren bat, akaso, baina begira nundik, nungo jatorria zuen, bai, hori da, oiek guneko, ez, oiek aipatu behar ditut gero. Esaten dut, Arabako, ez dakit nola esan, lauta da, Gasteizkirakoak, ez da, baina besteak ziren, berdintzaize provintziatakoak ziren, baina, hasieran txinotxu, algortakua, Bizkar, Xerapio eta Juanjo, ez dakit zein den iruetan bizkaitar eta zein arabar da, ez zait inporta, baina oso goialdekoak, Txerren eta Txipi ere, ez dakitze provintziatakoa diren arabarrak, gipuzkoarrak, baina Baiara hartakoak, Gesalibar, Aramaiokoak, Patxia Izpurua, Oiartzungoa, eta gero ba, Erasmusik etzenean, Erasmusekoa ginean batzuk, ez da? Esan nahi dut horrekin, askotan mugimenduak sortzen direla, inorko songi nola eta nun ez dakiela, ez da? Elkartu ginen kuadrela hain zen heterogeneoa jatorriz, homogeneidade bat bakarra zuen. Eta zen hizkuntza eta deno bersozale ginela. Eta deno ginela, ba, ueuti bueltan eta larogeian, larogeta batean, larogeta bian, Xavier Amurizak abian jarri zuen iraultzaren seme alabak. Zu ere bersolari, berso eskolak indartu ditzagun, sortuko dira bersolariak, hoiek ziren gure ezaugarri amankomunak. Hoiek elkartu ginen Gasteizen berso eskolan, eta berso eskolak orduzke hostiu, hogeita hamar urteko bidea egin du. Nik uste dut, berso eskolei buruz Xabik askoz hobeto xehetuko ditula kontuak, eta nik ere ba, garai haietako oroitzapenak eta geroko gogoetak gero botako ditut. Ez dakit ze iruditzen zaizuen, ados zaudetenik esan ditudanekin, ez bota galdera txon batzuk eta... Bueno, badakit horrelakoetan elkarrekin burrukan ibiltzen zaetela beti galderak egiteko, orduan txanda errespetatu. Itxungo dugu Asier, gure azafata partikularrak
mikrofonoa ekartzeko eta eskatuko dizuet mesedez mikrofonotik bueno, galdera bat edo baldin badaukazue edo komentarioren bat edo gero azalduko dira gai hauek, baina nik adibidez 20 urten euskan etorren nintzenean da enuen alako kontzientziarik ze abantaila nuen, baina gerora bai, gerora jabetu naiz. Zaraustarra izateak ematen zidan abantaila bat zer ikusirik ez daukana surfarekin, da ez ezer. Ta da, gure etxeko hizkera etzela bat ere urruna ikastolan ikasi genuenarekiko. Alegia, etxeko hizkera eta euskera batua nahiko hurbil zeudela, baina banituela bi erregistroak. Eta horrez gain, gure etxeko euskera eta ikastolako euskera eta ia literaturako testuak eta abar, horrekin egina neukan erregistro morokil hortatik urrunekoa etzela ez da ere bersotako hizkera estandarra. Orduan, bentaja handia neuzkan, nire etxeko hizkera euskera batuaren antzekoa zen, bien arteko nahasketa zen, bersotan erabiltzen zen euskera estandarraren oso antzekoa, suertea. Hori Jon Sarasua kontatzen zuen garai hartan, bateratsua hasi ginen da, Jon Atxabaletakoa da, Apotzagan ez izen gehiena bersotan, eta hasi zelarik Euskal Herrian plazaz plaza ibiltzen, Atxabaletako hizkeran egiten zuen bersotan, bersotan ala ikasi zuelako Apotzagan. Ta konturatzen zen, hango hizkeran eginda ez zeukala bere argudiaketak halako esan indarrik. Euskitzaren hizkera Azpeitikoa bersotara ekarria askoz errexago sartzen zela. Baina Jonek ere suerte handia zeukan. Hortaz konturatu zen da esan zuen, ez, etxeko egingo dut. Etxekoan etxean Orioko hizkera egiten zuten. Ta orduan Jonek ere erregistro guzti horiek bazeuzkan 20 urterako. 16erako esango nuke. Eta orduan duda ezina da adin horietan zenbat eta erregistro gehiago erabiltzen jakin, bersotarako bidea eta batez ere komunikaziorakoa askoz ere leunagoa dela. Ni orduan enitzen konturatzen, baina gerora bai. Komentariaren bat, galderaren bat, norren sartuko da. Ni baukat bat, eh? Osa, hasiko nahiz. Bueno, ez... Andoni esan duzu, Gasteiz izan zela hasierako kontaktua bertsolaritzarekin, hemen ezagutu zenuela, bueno, pixka bat, bertsozale jende batekin eta mugimendu horren, bai, horren berri. Itxo egin minutu bat, ba, ni bertsotan hasi nintzen, ba, urte tardi lehenago edo, Gasteiz etorri baino urte tardi lehenago, Freddy Paia ze unetan jaioa da. Largoeta batean, Freddy Paia jaio zen egunean, largoeta bateko martxoren 24an, daukat nik etxian liburu bat, Zarauzko udal liburutegitik lapurtu nuena, txapelketei buruzko liburu bat, eta badakit, ba, Freddy jaio zen egunean kasualidadez lapurtu nuela, oraindik etxean daukadalako eta fitxa dagoelako. Nik 84ko martxotik erabaki nuenetik jode, bersotan nahiko ondo egiten dut. Ka hori da beti uste duzuna hasieran, ezta? Nahiko erraiz egiten dut. Hori planteatu nuenetik jende artera arte nintzan arteko urte terdian enion apenas inori esan bersotan trebatzen ari nintzela. Enuen inorekin bersosaiorik egin. Igual aekako o garaietan gau eskolako irakasleren batzukin gau eskolako afaritan bersotan bukatu akaso bai, baina gure etxean ere ez egiten ni bersotan egiten nuenik. Gure anaia bigarrena zen nere esparrina. Nere berso komunikazioa iristen zen gure anai esparrineraino. Gizajoa nei entrenatzeko erabili nuen eta orduzke hostik ez da behin ere berso saio batera etorri. Egia da hori, eh? Orduan, hori aitortu behar dut, eh? Nik lehenengo gazte txapelketa hori irabazi, 82ko irailean, baina artean alare
enuen beste bersolaririk ezagutzen, enuen berso saio bat inoiz egin, eneukan bersozale jendarterik, eta Gasteizen hori topatu nuen. Bai, eta galdera egiten hasi ez da sentitzen den. Lasai. Suposatzen dut, 80. hamarkada hasiera hartan, eta bueno, gero ja ilbidea hasi zen nuenean, askotan entzungo zen komentarioa izango zela, plaza zailen eta plaza errezen edo erosoen arteko diferentzia, askotan, gaur egun ere, naiz eta gauzak aldatu diren, lotzen dena, bueno, erdalguneko inguruko plazekin eta euskarak beste presentzia baduten plazekin. Hainbesterakoa da hori, nola... Hainbesterako ikusten duzu zuek ere? Ez, nik ez dut hori behinola sentitu izan. Niretzat, ez lehen da, ez orain ez da, ez plaza errezik eta ez plaza zailik, dena dira plaza zailak. Hortan nahiko matxakoia izan naiz nire buruarekin. Gero azalduko den gai bada, baina, karo, nik bersolari izan nahi nuen eta gainera ikusten nuen errestazun apur bat baneukala. Orduan, berso eskolan biltze ginenean jolasa zen, baina niretzat joku dimensio bat ere bat zeukan. Nik nire buruari ez diot barkatu berso bat erdipurdi ustea berso eskolan ere. Gau, berso eskolan oitzen bazera bersoa hasi eta dudat inda usten gero hori gertalitek plazan ere. Beraz, ez, nik plaza erresik eta zailik ez dut inoiz berezi, berso eskola bera plaza zen niretzat txustanean, Google batean angoian eta onduan Michelinekoen asamblea aldi berean, egia da hori. Eta, ez, nik uste dut bersoa horregatik dela ona, eh? Alegia, maila diferenteak onartzen ditu, baina dimensio diferenteak ere bai. Maila diferenteak onartzen ditu, garbi dagolako, hemen Ariz Navarrako regionaleko futbolari batek ez duela inoiz Xabi Prietokin futbol partida bat jokatuko. Baina bersotan, erres, topalitezke Unai Iturriaga eta Gasteizko gazte bat jaietan, eta bien artean txorna izkina batean saio bat egin. Bai? Maila diferenteak, eta gero dimensio diferenteak ere bai, eta dimensioa norbera jartzen dio nahi du nari. Batzutan itxustara oso gutxitan. Etorriko nintzen relajatu eta denbora pasa, baina gehienetan txustara etorriko nintzen, aber lagunekin ze temako saio egiten dudan, aber bakarkako ze gai jartzen didaten, etxean lan asko egin da gero. Txustazen aldi berean jolaserako tokia, baina bestean jokorako simulazio lekua. Eta uste dut, bersolaritza ederra dela, hoiek guztiak aldi berean onartzen dituelako. Bai, bai, plaza errezik ez dago, erdalgunetan gutxio, igual gainera. Berso eskola bera ere plaza zaila da, autoexigentzia da kontua. Bota gota galderak. Power. bueno, zu askotan, bueno, ibili zara urte pila batean plazaz plaza herrialde guztietan, iparraldean, hegoaldean, bueno, probintzi guztietan, eta, bueno, nik uste jardunaldi hauetan atera nahiko genukela, igual, ez dakit ondorioren bat argia egongo dan, baina bueno, behintzat arabar berezitasun bertsolaristikoak edo zeintzuk izan daitezken, ez? O zer eman dezaken, o zer eman duen 30 urteko bideak, eta nora joango garen, ez? Eta, bueno, hor segurazko jardunaldiak preparatzen ibili ginenean, eta ba, hasi ginen erreparatzen zer izan daiteken bereizgarri. Eta, igual, zu hainbeste plazetan, hainbeste urtean ibili eta gero, ba, eman alduzu baitare, ba, bueno, zenbait izan zu, ez, o zer izan daiteken, ez? Hola,
lehenengo kolpean ematen du, adibidez, ba, ez da, temagun Idiazabal batean, orain dela 30 urte bertso saio bat eta orain bertso saio bat, ba, jakina pertsona ezberdinak igual joango dira, bertsolaritza igual aldatu da, gehiago gutxiago, baina bueno, nahiko antzerakoa, ez? Izango da giroa, izango da... Eta nere ustetan, beste Euskal Herrian dauden beste erdalgune batzuetan, ez da hain orokorra izan aldaketa. Esango, Gipuzko barruan baude erdalgune batzuk, Bizkaia barruan baude erdalguneak, Nafarroan, probintzi guztietan, baina Araban ia da herrialde oso baten aldaketa. Ez? Hori seguru asko egiten du bakan Euskal Herrian. Beste lekuetan bazegoen tradizio bat, o bazeuden leku batzuk non bertso saioak egiten ziren. Araban, ez da Aramaion egingo zan saio bat igual urtean, orain dela 30 urte, baina bueno. Eta orduan zan galdetzia hori, ba, perzibitzen duzun bereizgarririk, o azken, bueno, 30 urte hauetan, 30 urte hauek pasatu eta gero, ba, hoxe, ez da egit. Bai. Igual ez dut ezer formulatu ondo, baina. Ez, uste dut formulatu duela, Roben. Bueno, perzibitzen den lehenengo ezaugarria, da, bueno, Araban badagoela berso mugimendua, bertakoak ere ari direla, eta perzibitzen den beste bigarrena da, demografiagatik eta bar, Gasteiz oso gune dela Arabarekiko. Ezta? Horretaz aparte, ba, datuak emanaz, nik esango nuke, azken 30 urtetan askoz ere gehiago kantatu dudalanik eta kantatu dugula bersolariok oro har Araban iparralde osoan baino, esate baterako. Eta hori bada datu bat. Seguraski duela 35 urte bestera izango zen eta. Ez daukat daturik hori ziurtatzeko, baina gurea bai. Nik azken 30 urtetan iparralde osoan baino bi edo hiru aldiz gehiago kantatu du izan dut Araban. Datu bat da. Zer esan nahi du? Esan nahi du Araban berso eskolekin batera, bersolariak sortzearekin batera, bersozaleak sortzearekin batera, antolakuntza kapazitate bat ere indartu dela. Eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Ezaugarri hori bai, Nafarroarekiko adibidez, oso zaila da, haindia diferenteako, Nafarroan, esate bateako, Nafarroako iparraldean betidanik izan da, edo guk betidanik izan, ezagutu izan dugu tradizio bat, Iruñerrian ere bai, baina gaur egun ere oso zaila da, oso saio gutxi egiten da Iruñerritik bera. Araban baino askoz ere gutxiago. Zer ikusi izango du legeria politikoa ere diferentea dela, euskara normalizatzeko gainerako erramintak ere diferentea diala Araban eta Iruñatik berako Nafarroan, zer ikusi handia izango du horrekin. Baina bai, konparatibo bat eginez, Araban esango nuke askoz gehiago egin dela aurrera, 30 urte hauetan, Nafarroako zonalde hegoaldekoan edo ipar Euskal Herrian baino. Egia da baita ere, eta hala da, Arabaren ezaugarri bat hori da, Gasteizek indarra handia dula Araba osoarekiko, ez da? Baina horregatik esan dizuelden, hasierako bertso eskola hartakoak, ez dakitze probintziatakoak ziren, karnetari zegokionez, baina gutxien horrek ajola dit, baina Aiara Baliarati zetozen, Aramaio ingurutatik zetozen, edo kanpotik gentozen. Eta gaur egun ez da hori hola. Erasmus hiri ere izan da, bersoari dagokionez. Nekin nola planteatu eta hola planteatuko dut. Bueno, Arabarrik ez da inoiz sartu Euskal Herriko finalean, baina ni txustan entrenatuta sartu nintzen, Jon Maia karrera propio luzatzen aritu zen hemen segitzeko entrena zedin, eta Igor Elortzak ez zuen lortu karrera luzatzeik, baina hemen bersotan ibili eta ozebilela sartu zen
finalean. Orduan, alde hortatik nik uste dut guk ere badugula, nila hemen bizi nintzen, baina, bueno, Erasmus hori gure generaziokoak eta gerokoak, baina geroztik ere Miren Amuriza hemen dabil, bueno, Xabi Paiabea hemen ibili zen, Miren Amuriza hemen dabil, Ode Irurtegiena hemen dabil, ehunka izen hile hartan olirateke berso mundukuak, hemen dipasadianak. Eta alde hortatik logikoa iruditzen zait. Bersolariak Arabako saio batera gatozenean, badakigu saio horrek antolatzaile bat duela, badakigu saioa ondo antolatuta egongo dela, badakigu funtzio bat daukagula hor, eta gero ez dakiguna da ze mailatan kantatuko dugu. Baina beste guztia badakigu, onain ona gatozenean. Badutola anekdota bat, anekdota txoro bat da, baina asteburuetan, naiz Gasteizen bizi, gu gehienetan Zarautzaldera joate ginen, nik berso saioak handik hurbilago izaten dituelako, besteak beste, gehienak, ez da. Eta Zarauztarrak oso futbolista txarrak, baina oso futbolzaleak gara. Zarautzen bada Hondartzako torneo bat, mitiko xamarra, Zarauztar gehieno jokatu izan dugu ban, eta ni ba, jokatu nuen 36 urtera arte, 37 arte futbolean. Hondartzan goizez. Kao, nik egiten nuen, larun batean berso afaria, goizeko 4:00 bueltatu, eta goizeko 9:00 Hondartzara joan futbolean jokatu, eta gero berso eta berriz. Eta behin gertatu zitzaidan, etzen partidu normala, sailkapen partidu bat baizik, eta jo, atezain jarri ninduten, eta orduan ezin izan nuen ies egin futbol partidutik nik espero nuen orduan. Eta berandu, irten nintzen prakamotxetan eta futboleko kamisetarekin, Hondarrako petean, autoan atoa letxe, Zarauzko Hondartzatik, eta langraitzen genuen saioa. Abelen Beita, Xerapio, Ricardo eta Laugok, argazkeia daude. Eta kao, ni Zarauzko mentalidadearekin eta Zarauzko malekoiko mentalidadearekin Zarautzen futbol partida bukatutakoan aldatzen gara normal, praka jetxi, pixkat Hondarrak kendu, kantzontziloak jantzi, gero prakak eta poteatzera joateko. Dutxeak erokoa izaten da, Baskalondokoa. Ba hori, etorren nintzen futbol kamiseta dena soinan nuela toaletxe langraitza, eta Zarauzko malekoian banengo bezala kotxea aparkatu, eta iskina batean hasi nintzen larru gorri jarri, eta oholtzara igotzeko prestatzen. Eta gau, langraizko adineko emakume bat lehiuan zehon, oietu goharro kotxinu, kristona, oiet dena gota zizkidan. Baina, klaro, ni artean mentalki Zarautzen nengoen, eta hurrengo pausua oholtza zen langraitzen, ez da? Arroparen azan gutxienekoa, baina amona uga gogoratuko da. Susto gatik. Bai, hola ibili ginen, urte batzutan. Eskertzekoa da, garai haietan jendearen lana. Gu langraitzen, langraizko jaietan eguerdi batean duela 25 urte jartzen gintuenak, zerbait nahi zuen. Bazekien bersoa bazela bide bat euskararen normalizaziorako. Eta ez dakit zenbateraino asmatu dugu noez, baina egin dugun aurrera egin dugula garbi daukat. Bueno, gero ere izango dugu denbora galderak eta egiteko. Bigarren hitzaldiaren ondoren mahai ingurua egongo delako, orduan pixka bat nahi baduzue mastikatu Andonik esandakoak eta gorde gerorako galderak. Eskerrik asko, Andoni.